Brindisa tingo deu. Gurekin brenda eta alako beste azkein daitezen. Y ahora la rabia me quema, me mata, me hace sentirme rata en un mundo de cloaca rodeado de miradas que no alcanzan a ver nada. Y noto el odio en este momento mientras me pongo violento, escupiendo lo que siento, se me nubla el pensamiento. Hau hilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Espainiako presidente Pedro Sánchezen 5 eguneko hausnarketaren ondoren jazarpena eta laufera pairatu izan aslatu duen gobernuburuari ekintzak eskatu dizkiote AJak eta EH Bilduk. Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkideak naiz irratian esan du ulertzen duela Sánchezen egoera pertsonala eta begirunez aztertzen duela, baina egoera horrek ekintzak eskatzen dituela orain. Ildo beretik aritu da Aitor Esteban EAJko diputatua Radio Euskadin eta Sánchezi eskatu dio argitzeko ea zer neurrirekin egin nahi duen bizi berritze demokratikoa. Ez usteko handi bat, ez? Bizi izan du azkeneko 5 egun hauetan, eta nik uste 5 egunetako refleksio hori eta ulertuta eta errespetatuta egoera personalak politikan ere ematen direla, eta bueno, pues, eta maila personalean ematen diren egoera horiek asko errespetatu behar direla. Nik uste 5 egunetako refleksio horrek eskatzen du lauain ekintza. Ez, ekintza behar da egia dalako bizi den egoerak baduela larritasun bat, eta ekintza behar da baita ere sinesgarritasun hori izan alizateko, bietarako, ez? Ze uste leno ere aipatzen duen lorfer eta jasarpen politiko, mediatiko eta judizial egoera horiek ondo ezagutzen ditugula hoien ondorioak familietan eta sortzen dituztenak, eta uste dut 5 egunetako epe hau nolabait oitatik zerbait ona ateratzeko izan behar duela ekintza plan bat mahai gainean jartzeko, eta guk hori bota genuen atzo faltan, ez? Zehaztapen gehiago. Pues no lo sé, porque tampoco lo ha aclarado él, ¿no? Es verdad que nunca puso como cuestionado el programa de gobierno y digamos lo que se estaba haciendo. Eran otras cosas las que él ponía en juego y por las que creía que debía dar ese paso, ¿no? No ha propuesto absolutamente nada, más allá de hablar de una regeneración democrática, etcétera, etcétera, pero claro, esto tiene que concretarse en qué, ¿no? Espainiako gobernua jakinarazi duenez, praktiketan aritutako urteak kotizatu ahalko dira erretirorako, erabakiak unibertsitateko ikasle hoiei, lanbide heziketako ikasle hoiei eta goi mailako irakaskuntza artistikokoei eta kiroletako profesionalei eragingo dira. Hilabete jarraian gora egin ondoren behera egin du berriro Euriborrak. 3,7 eta 3an itxi du apirila, eta 2 urtean lehen aldiz hipoteka maileguak merkatu ditu. Interes aldakorren mailegu gehienetan ordaindu beharrekoa kalkulatzeko erabiltzen den indize hori 3,7 eta 18an zegoen martxoan, eta 3,7 eta 57an orain duela 12 hilabete.
Amerikako Estatu Batuak eta Erresuma Batua Hamasen gaineko presioa areagotzen ari dira Israelek egindako su-eten proposamena onar dezan. Hori bai Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak ohartarazpen bat egin du gaur, talde islamistarekin akordio bat egin ere Rafan Gaza hegoaldean aurre ikusita daukaten lurreko inbasioa aurrera eramango dutela. Maiatzaren lehena dugu gaurkoa. Bihar. Langile kaleratua patroia zokan, erakuntza eta indarra, klaseko elkartasuna, ez dute aldatuko geuren arabera. Arratsaldeon guzti hori, trakets hasi dugu albistegia izan ere biharkoan baita maiatzaren lehena, langileen nazioarteko eguna aurrera egingo dugu ala ere. Iruñara joango gora orain Irune Errejano lankidea baitugu bertan. Konta eguzu Irune, ze berri dugu oraingoan? Momentu honetan Sanduzelai auzoan gaude. Sanduzelai auzoko eraldatze prozesua Iruñeko udalak martxan jarri du. 7.500 eusku horri argitaratu ditu, iritsi da ordua lelopean auzotarrek eskatu bezala. Aste honetatik aurrera tailerrak eta paseoak eginen dituzte auzotatik haien irizpideak sorditzaten, udazkenean egingo duten hurrengo fase baterako, eta proiektu edo fase honen helburua da bizilagunak eraldatze prozesu honen parte izatea eta auzoa mobilizatzea. Iruñeko udalak informazio kanpaina aurkeztu du Sanduzelai auzoko herritarrek auzoaren eraldaketa prozesuan aktiboki parte har dezaten. 7.500 liburuxka argitaratu dira, auzoan erabiltzen diren 5 hizkuntzetan, ahalik eta biztanle gehienengana iristeko. Liburuxka horietako gehienak 5.000 herritarren artean postontzietan banatuko dira aste honetan, eta gainerakoak berriz herritarrek erabiltzen dituzten hainbat tokitan banatuko dira. Helburua da auzoa mobilizatzea eta bizilagunak eraldaketa prozesuan partaide egitea, Sanduzelaik duen aniztasuna integratuz. Aitziber kanpion herritarren partaidetza zinegotziak kartel berriaren leloak azaldu ditu. Tailerrak astera doazen honetan, aurkezten dizuegu irudia eta informazioa. Auzokideek nabarmendu zuten garrantzitsua iruditzen zitzaiela mezu horretan jaso behartzela oraingoan bai. Oraingoan udalak konpromisoa hartzen zuela auzoarekin eta horregatik agertzen dira bi lelo horiek, bai iritsi da ordua eta bai ekin lanari. Eta horrez gain, esfortzu handia egin da informazio hori ahalik eta jende gehienari iristeko. Bestalde, prozesu berria azaldu du, maiatzatik abian jarriko dutena. Maiatzean martxan jarriko denan egongo dira bai tailerrak eta bai auzoan barna egongo diren martxa esploratorioak. Bertan auzokideak aukera izango dute kontatzeko zein izan den beraien esperientzia eta baita irizpide bat hartzen joateko beraiek lekuarekin daukaten iritziaz. Lehen saioa ziurrenik maiatzaren 25ean izango da larunbatarekin eta hor egingo da aurkezpen orokor bat eta paseo bat. Hortik aurrera tailerrak egiten joanen dira astero eta udazkenean beste fase batekin abiatuko dira.
Euskaltzaindiak eta Durangoko udalak Euskara ibiltaria erakusketa interaktiboa zabaldu dute Durangoko plateruenan. Euskararen herri hizkeren atlasean oinarritutako 50 bat mapa ikusgai ipini dituzte ukitzekoa, entzutekoa eta usaintzekoa ere baden erakusketa honetan. Gaia hitz egiteko gurean dugu Aritz Baroa, Euskaltzaindiako kidea. Kaixo Aritz. Arratsaldeon. Euskara ibiltaria maiatzaren 15 bitartean egongo da ikusgai eta doakoa da sarrera, nolako harrera izan du oraingoz? Esan geinke oso harrera ona izan duela. Alde batetik, hasiera ekitaldian bertan, hainbat gonbidatu izan genituelako eta herritarrak ere zenbaitzu gerturatu ziren, baina horretaz gainera ikastetxeekin ere bisita gidatuak egiten gabiltza, egunero ditugu bisitak, gero eta talde gehiagok interesa agertzen dute gainera, hau da, eskerrak eman behar diegu alde batetik Durangoko udalari aukera hau ematearren, baina beste alde batetik Durango eta Durangaldeko ikastetxeeri ere bai, oso harrera ona egin digutelako. Herritarrekin ere bisita gidatuak antolatu ditugu, pasaden asteburuan izan ditugu lehenengoak eta benetan harrera ona izaten ari gara. Erakusketa interaktibo baten antzera aurkeztu duzue eta Euskararen herri hizkeraren atlasa da abiapuntua. Zer da atlasa, konta iguzu? Bai, gu beti galdetzen dugu, ezta? Atlas linguistiko bati buruz hitz egiten ari gara, baina jendeari izaten diogu badakigu zer den atlas bat, eta bai, guztiok ezagutzen dugu zer den atlas bat. Atlas bat azken batean da argitalpen bat, zeinetan informazio desberdina aurkituko dugu, baina informazioa emateko ditugun baliabideak mapak izango dira. Ezagutzen ditugun atlasak normalean izaten dira mendiak, ibaiak edo herriak, lurraldeak mapetan kokatzen dituztenak, baina horretaz aparte badira beste mota batzuetako atlasak ere, kasu honetan hizkuntzaren atlasa, atlas linguistikoa dena. Zer da hizkuntzaren atlasak erakutsiko diguna? Hizkuntza batek zer nolako formak hartzen dituen bere lurraldean zehar, kasu honetan euskarak nolako formak hartzen dituen bere lurraldean barrena, eta informazio hori atlasa izanik mapen bidez erakutsiko digu. Mapa linguistikoak dira beraz ikusgai daudenak, esan dugu 50 bat direla erakusketan daudenak, horiekiko informazioa osatzerako bidean herritarren parte hartzea ezinbestekoa izan da, ezta? Bai, hori da. Azken batean Euskararen herrizkeren atlasa egitasmoa erakusketa honen oinarrian dagoen ikerketa egitasmo hori posible izan da 80. hamarkadan Euskaltzaindiak ikerketa horri ekin ziolako, baina posible izan da batez ere, tokiko hiztunak gizon eta emakumeak parte hartu zutelako eta tokiko euskara guri helarazi zigutelako. Orduan haiei esker jaso genuen altxor bat eta Euskaltzaindiak erakusketa honekin hori da bueltan eman nahi dion euskal gizarteari, hau da bere garaian ikerketa egiteko eman zigun altxor hori berriz gizarteari bueltatu nahi dio Euskaltzaindiak. Orduan, esan dezakegu herritarrei ere eskertza egin nahi diezula orduan. Erakusketari berari dagokionez, nola dago banatu da? Bai, erakusketan bertan, aurkituko duguna da alde batetik sarreratxo bat, aurkezpen bat aurkituko dugu, batez ere ulertzeko nondi sortzen den erakusketa, zein den oinarria, zer den atlas linguistiko bat, nola ulertu behar dugun atlas linguistikoan dagoen informazio hori, eta ostean egin duguna da, atlas linguistikoak, euskararen atlas linguistikoak gaur-gaurkoz 1000 mapa baino gehiago ditu argitaratuta. 1000 mapa horien artetik, guk zenbaitzu aukeratu ditugu, 50 bat mapa aukeratu ditugu eta multzo desberdinetan, gaiaren arabera multzo desberdinetan antolatu dugu. Zer da erakusketan aurkituko duguna? Mapak aurkituko ditugu, baina mapa hauen azalpen edo interpretazio txiki bat ere eskaintzen dugu. Esaten dugu erakusketa interaktiboa dela. Esaten dugu erakusketa interaktiboa dela, bilatzen duguna delako datorren bisitaria, ez daitela izan bisitari bat pasiboki ikusiko duena, espada zen modu aktiboan parte hartzeko aukera izan dezala erakusketa honetan. Hau da, etorri daitela, baina etorritzearekin batera, sentsorial ere esaten dugu badela erakusketa, gure helburua delako, euskara entzutea, euskara ukitzea, euskara usaintzea, hau da, euskara zentzumen guztiekin gozatzea, eta hori da erakusketan aurkituko duguna. Bai, izan ere, galdetu behar nizun, interaktiboa dela diozuenean, zer egiten diozuen referentzia, nahiko argi azaldu berri duzu, hala ere, euskara ulertzen ez duten horientzat, hau da, gazteleraz edo erdaraz hobeto esan da, hitz egiten dutenentzat badago aukera ere erakusketaz gozatzeko, ezta? Hau da, gazteleraniazko ere badago aukera hori, esan bezala. Bai,
erdara desberdinetan gozatzeko aukera dago, izan ere gure panel guztiak, gure informazio guztia lau hizkuntzatan eskaintzen dugu. Alde batetik euskarazko azalpenak daude, baina baita gazteleraz, baita ingelesez eta baita frantsesez ere. Hau da, gure helburua da gizarteari orokorrean euskarari buruzko informazio hori ematea, zabalkunde lan hori egitea, eta are gehiago esan genezake, Durangoko kasuan bisita gidatuak ere eskaintzen baititugu gazteleraz. Hau da, euskarari buruzko azalpenak ematen ditugu, gure hizkuntzaren aldakortasun eta aberastasunari buruz hitz egiten dugu, baina ez gara euskaraz soilik hitz egiten duten publikora mugatzen, ez bada ze publiko orokorrari zabalik dagoen erakusketa da hau. Irudian ikus daiteken bezala, erakusketa ibiltaria ostegun ostiral eta larun batean egongo da zabalik, zuk aipatu bezala gainera doako bisita gidatuak ere antolatu dira, maiatzaren 3 izango da aurrena, eta gaztelaniaz izango da. Parte hartu nahi duenarentzat nola eman dezakugu izena? Bai, Durangoko turismo bulegoan eman daiteke izena, hau da, fizikoki Durangoko turismo bulegora joan daiteke, baina Durangoko turismo bulegora gerturatu ezin daitekeenak ere telefonoz deitu edota e-mail helbide horretara idatzita, turismoabildua durango.eus helbidera idatzita, izena emateko aukera izango du. Laster izango dugu, erakusketa honen informazio sakonagoa, Amaika Telebistan, esker mila Aritz Abaroa eta ongi izan. Eskerrik asko zuei aukera hau emotearren. Euskara gaietatik, politika gaietara egingo dugu salto. Urkullu lehendakariak eta Idoia Mendia bigarren lehendakari orde eta lan eta enplegu sailburuak bilera egin dute, Mendiak datozen Europako hauteskundeetarako PSOEren zerrendetan sartzeko erabakia hartu ondoren, egiteke dauden gauzak aztertzeko eta agur esateko. Legealdi hau oso zaila izan da, pandemia batekin, guda biekin, baina aldi berean eduki dugu eta lortu dugu 1 milioi bat baino gehiago pertsona kotizatzen hemen Euskadin lanean eta hori benetan arrakastatsua izan da. Eta baita ere, usten dut gobernua arroz, zen ikuste dut nire helburu guztiak bete egin ditu dela. Odena opa dio eta bigarren lehendakari orde izandako eta sailburu izandakoari, eta 4 urte hauetan zehar berak Jaurlaritzan nirekin batera egindako lana eta beste gainontzeko sailburuekin batera egindako lana goraipatu, eta uste dut gobernu bakar bat izan egin garala eta zentzu horretan eskerrak eman bere konpromisoagatik eta bere lanagatik. Iruñara goaz bueltan, Irune Rejano, konta iguzu zer gertatu den UPN-eko zuzendaritzarekin. Ibarrolak UPN-eko agintemakila lortu du 181 botoekin, UPN-ek bere 13. kongresua ospatu du 130ko partaidetza baxuarekin. Kristina Ibarrolak Javier Esparzaren lekuko hartu du eta bere alboan Alejandro Tokero Tafaiako alkatea izanen du presidente gai gisa eta alboan Kristina Asota idazkari nagusia. UPN-ek aurre egin dio bere 13. kongresuari egoera zail batean. Politika gaiekin jarraituz, 856 kilometro dokumentala eskainiko dugu gaur gauean, Amaika Telebistan. Amasa Bilabonako 7 gaztek Reauko espetxetik Martuteneko espetxera egindako aldarrikapen bidaia du oinarri dokumentalak, eta ez zuzen Ainhoa Auza eta Andoa Indarraren egoera salatzeko xedez egin dute ikus-entzunezkoa. Adi. 856 kilometro dokumentala eskainiko dugu astearte gauean Amaika Telebistan. Amasa Bilabonako 7 gaztek Reauko espetxetik Martuteneko espetxera egindako aldarrikapen bidaia du oinarri dokumentalak. Uste genuen euskal preso guztik Frantziar estatun bai Lanemezanen eta Monde Marsanen zeudela, baino zegoela puntu gorri bat mapa hortan zala Reauko espetxea. Eta Reauko espetxe hortan 2 euskal preso zeuden, eta haietako bat Andoa Indarra, ia gure bizilaguna esan dezakegu.
Dokumentalaren egileen hitzetan, Frantziar estatuak erabiltzen zuen argudioa zen ez zegoela gertuago espetxealdi luzea zaukaten emakumeentzako espetxerik, eta egoera hori salatzea erabaki zuten. Hartu ginen laguntalde bat, bizikletan ibiltze ginen laguntalde bat, eta okurritu zitzaigun Reoko espetxetikan Martuteneko espetxerako bidaia bizikletaz egitea, salatzeko bai senidek, lagunek, oraindik egin behar zituzten kilometro guzti horiek. Bidaiako irudiez gain, Idoia Oza eta presoaren senidearen testigantzak tartekatzen dira dokumentalean. Dokumentalen ikusten da, gure irudiak, Reotik Martutenerako irudiak, Idoia Ozaetarekin, presoaren senidearekin morobilduta. Idoiak hitz egiten du, kokatzen du zein den handauden presoen egoera eta zer den pairatu behar dutena, bai senidek eta bai preso beraiek. Esan bezala, ikusentzunezko Hamaika Telebistan ikusi ahal izango da astearte gauean 10:00 aurrera. Maiatzaren leheneko aurtengo mobilizazioek agerian utziko dute Hego eta Ipar Euskal Herriko sindikalismoaren arteko aldeak. Baionan 5 sindikatuk manifestazio deialdi bateratua ekin dute. Biharko hegoaldean berriz 4 sindikatu handiak 3 multzotan irtengo dira kalera. Elkartu diren bakarrakoikoa denez Comisiones Obreras eta UGT izango dira eta labek deialdi berezia egin du 50. urteurrenaren karietara. Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak Bilbon antolatu du bere mobilizazioa. Volkswagen Nafarroan greba eguna dute gaurkoa, Irune Rejano. Elak gaurko egunerako, apirilaren 30erako greba deitu du Volkswagenen, atzo CNT sindikatuak ere greba eguna deitu zuen, prebentzio eta lan osasunean inbertsio handiagoa eskatzeko, sindikatuek diotenez absentismoa azken urteetan 10 aldiz handitu da eta egoera hau salatzeko eta lan baldintzak hobetzeko gaurko greba deitu dute. Elak greba deitu du Volkswagenen prebentzio eta lan osasunean inbertsio handiagoa eskatzeko. Atzo CNT sindikatuak greba deitu zuen ere. Sindikatuak dioenez, absentismoa bikoiztu eginda azken 10 urteetan, lan erritmo altuengatik eta mugimendu behartu eta jarraituengatik, bai eta arrisku psikosozialengatik ere. Nafarrako ezbehartasari buruzko datuak urtetik urtera gero eta kezkagarriagoak dira, eta patronalari eta Nafarroko gobernuari aurpegiratu diote deus ez egitea. Elak osasuna zaintzera bideratutako ekintzak eskatzen ditu, eta ez Volkswagenen osasuna galtzea eragiten duten lan erritmoa onartzen duen prebentzioa. Sindikatuak arrisku ebaluazioak eskatzen ditu, lan kargen mugimendu errepikakorren arabera. Volkswagenen lan egiten duten pertsonen osasunaren okertze jasanezina dagoela erakusten duten datuak eta markatzaileak aztertu behar direla gehitu du sindikatuak. Egoera usalatzeko eta Volkswagenek lanean osasuna galtzea eragotziko duen prebentzio politika eskatzeko, Elaren Volkswageneko atal sindikalak 24 orduko lan uztea deitu du apirilaren 30erako. Gizarteari, lan ikuskaritzari eta klase politikoari, egoera honen berri emateko eta multinazionalari presioa egiteko. Prebentzioaren eta lanpostuen baldintzak hobetzearen arloan alda eta inberti dezan. Volkswagenen lan egiten duten pertsona guztien osasuna bermatzeko. Nafarroatik Bizkaira akordiorik ez Bilbobusen eta apirilaren 9an hasitako greba mugagabeak aurrera jarraitzen du. Bilbobuseko langileek apirilaren 9an hasi zuten greba mugagabearekin jarraituko dute. Zuzendaritzaren eta enpresa batzordearen arteko azken bilerak porrotekin ostean sindikatuetako iturriek jakitera eman dutenez. Biobidek Bilboko garraio zerbitzu ematen duen enpresak proposamen bat aurkeztu zien beharginei eta aldi berean langileen ordezkariek kontra proposamen bat itzuli dute jarrerak hurbiltzeko saiakeran. Hala ere, konpainiak uste du sindikatuen eskaria ez dela bideragarria, ez iraupenean ez da ekonomikoki ere. Gainerako hiriko garraio publikoaren zerbitzuko beharginek manifestazioa egin dute berriro Bilbon, soldata eta lan arloko hobekuntzak eskatzeko.
Grebak aurrera jarraitzen du naiz eta Bilboko udalak Biobide zerbitzua kudeatzen duen enpresarekin duen konpromisoari amaiera emango diola iragarri berri duen kontratua ez betetxagatiko ebazpen baten bidez. Horren bitartez udalak ez luke 20 milioi euroko fidantza ordaindu behar. Beharginek azaldu dutenez, enpresa murrizketak aplikatzen ari da lanpostuak amortizatzean, aldi baterako kontratuak sinatzean eta soldata osagarriak murriztean hitzarmena bete gabe. Palestinako gatazkari begira jarriko gara orain, Netanyahu esan du Hamasekin akordio bat eginda ere Rafan sartuko direla. Benjamin Netanyahuk Israelgo lehen ministroak 40 eguneko suetena proposatu dio Hamasi. Egiptoan izaten ari dira bi aldeen arteko negoziaketak, Katar eta Estatu Batuak bitartekari direla ere. Hala ere, baitutako senideekin izandako bilera batean Netanyahuk adierazi du Hamasekin akordioa eginda ere aurreikusita duten lurreko inbazioa aurrera eramango dutela. Gazako hegoaldeko kafan Hamasek 4 batailoi dituztela adierazi du eta horiekin bukatzea du helburu. Bitartean Hamasek Kairotik alde egin du Israelek egindako proposamena aztertzeko kontuan izan da bahituak askatzeko baldintzak daudela tartean. Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkariak eta Erresuma Batuko atzerri ministroak Israelek egindako proposamena oso eskuzabala dela adierazi dute. 40 eguneko sueten horretan Israelek milaka preso askatuko lituzke Hamasek dituen 33 baituren trukean. Osama Padamek Hamaseko bozeramaileak Israelen proposamena eskuzabala denik ukatu du. Herritar zibilen kontra eraso egiteari ustea ez baita eskuzabala. Bestetik, Ameriketako Estatu Batuetako unibertsitateetan Palestinaren aldeko protestak burutu dituzte. Israelen jazarpenaren aurrean Palestinako herriarekiko elkartasuna adieraziz. Pepe Mujica, Uruguaiko presidente ohiak Estegorrian tumore bat duela iragarri du. Se descubrió que tengo un tumor en el esófago y que es doblemente complejo en mi caso porque padezco una enfermedad inmunológica hace más de 20 años. Que la vida es hermosa y se gasta, se va. El que de la cuestión triunfar en la vida es volver a empezar cada vez que uno cae. Por lo demás, estoy agradecido y al fin y al cabo que me quiten lo bailado. ¡Vamos, Pepe! Ikusentzunezkoetan gomendio batekin gatoz, 10 egun besterik ez dira falta, Nina pelikula Euskal Herriko zinemetan ikusi ahal izateko, ezagutu ezagun Andrea Jaurri eta zuzendariaren filma. Maletan eskopeta bat sartu eta 16 urterekin atzean utzi zuen herrira bueltatzen da Nina. Nerabe bat zela eraso sexuala egin zion gizonaren kontrako mendekua burutu nahi du. Hauxe da, Andrea Jaurrieta zuzendariak proposatutako abiapuntua Nina pelikulan. Patricia López Arnaizek hartu du Nina hezur mamitzearen ardura. Hori Nina itzultzen da bere herrira eta hori mendekua bilatu nahi du. Min oso handia egin zion gizona hil nahi du. Txehov idazle errusiarraren kaioa lanaren bertsio librea egin du Jaurrietak. Westernak maskulinitateari buruz sortutako kodeak ere irauliz. Andreak hartu du istorio hori, baino berak mendekua nahi zuen. Hor zegoen maitasuna irabazten zuen, ez dakit, zegoen barkamena edo. Eta Andreak nahi zuena zen mendekua. Maskulinoaren idei hori resignifikatu du, eta emakumeak hartu du, eta emakumeak bebai mendekua bilatu aldezake. Egiten duena da pertsonai femenino hau, Ninari boterea eman.
enpoderatu. Eta mendekua jarri bai bere posibilitateen artean. Mendekua sufrituko duen hori, herritarren errespetua irabazi duen idazle famatua dugu. Erasotzailei buruz daukagun ohiko iruditariarekin bat egiten ez duena. Nerabe baten agresio sexuala agertzen da, kontatzen da. Bueno, beti imaginatzen genuen edo kontatzen genuen monstro bat izango balitz bezala. Baina sisteman zerbait estrukturala denean, monstruarena ez du funtzionatzen, ze giza gorputza ez da identifikatzen horrekin, ez? Monstrua da hori egiten duena. Beraz, gainera, errealitatea ez da hori. Baina horrelako gizona aurkesterakoan realitatetik hurbilago dago, eta bebai gorputz soziala ikusi dezake zerbait estrukturala dela. Indarkeria estruktural horretan gizarteak daukan paperari buruz ere hausnartzen da pelikulan. Uste dut oso ondo kontatzen dela nola giza gorputza mantentzen duen eta eraberean violentzia hori egiten duen bebai. Eta hori oso garrantzitsua da, ez? Pertsonaia momentu batean konturatzen da bakarrik ez daukala, ez dela gizon honen errua izan bere mina. Baizik eta gorputz sozialarena, ez? Isiltasuna. Nina, gaur egungo westerna, maiatzaren 10ean ailegatuko da Euskal Herriko zinemetara. Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian Ezpalak taldearen Gasolina abestiarekin agurtuko zaituztegu. Ongi izan.